Bueno, Angel, kalian dago ja zure liburua, Milioitik mundura, ume denporetako bizipenak. Azaldu guzu pixkat, ze aurkituko dugun liburu honetan, edo ze sartu nahi izan dezu bertan. Bai, zu inozun moduan, datorren Parisekoan. Eta idatzi behar zenduke eta bestea, eta berdin Xabier Amurizak eta besteren batzuk, eta beste lagun batzuk ebe bai, eta orduan, agindu bat, eskaintza, agintzari bat egin elkarreko, nik elkarrekin, 20 urtean elgebarko
Parte historikoa hau bai autobiografikoa era bat, da pixkat eskolako esperientzia nik neuk 12 urtera arte, 6 urtetik 12 arte. Gintuzten eta han egindako bi udako saioak, han zerra esaten ziguten eta guzti hori alde historikoa da nola baita esateko. Eta gero bada, beste alde bat interesgarria nire ustez, da balio etnografikoa daukana, da baserriko lanak, ganaduak, oiloak, hartolanak, garilanak, zagarlanak, basoan egiten genitxun lanak, danak horrako gertaera grazioso anedotiko baten inguruan bilduta pixkat saiatu naiz arin edo txislapur batekin biltzen.